Kaixo, ongietorri jakindunera. Dakizuenez, erroetatik faktoreak ateratzea oso baliagarria da erroekin lanean gaudenean. Bai, erroa konparatzeko, bai, haien artean eragiketak egiteko, bai? Gaurko bideoan, hiru adibide hauek, hiru erro hauek prestatu ditugu, erroetatik faktoreak ateratzeko, bai? Lehenengo urratsa, errokizuna bere faktoretan edo biderkagaietan deskonposatzea da. Beraz, has gaitezen. Dakizuenez, 10.000 errokizun 10 duen berreketa moduan idatzi dezakegu. Beraz, ez dago guztiz deskonposatu beharrik. Eta zen egiten dugu hori ba, 10 eta berretzaile gisa 0 kopurua, bati 3 lau. Bai? Eta beste biak dauden bezala. Hau da, errokizun moduan, 10 berlau, bider isa bederatzi, bider y-a kubo. Behin errokizuna deskonposatuta daukagunean, ikusi behar dugu ea zenbat faktore atera ditzakegun, ezta? Kasu honetan, erro kubikoa denez, barkatu, 3 biderkagai berdin izan behar ditugu erro barruan bat kanporatzeko. Bai? Beraz, zelan gedituko ditzateke? Lau 10 ditugu, beraz, 10 bat kanpora eta beste bat barruan gedituko ditzateke, bederatzi isa ditugu, beraz, 3 isa bakoitzeko bat kanpora badoa, isa kubo gedituko ditzateke kanpoan eta erro barruan isarik ez, eta y-koa 3 dugunez eta 3 biderkagai bakoitzeko bat kanporatu dezakegunez, y-ko kanpoan eta erro barruan ezerrez. Beraz, hau hurbilago idatziko dut. Behin ditugun faktore guztiak errotik aterata, orain gedituko ditzateke adierazpen hau. Bai? 10 bider isa kubo bider y-ko 3 erro 10. Bigarren adibidea. Erro karratua da, 81 dakizuenez 3 ber lau da, ez da? 3 bider 3 bederatzi, bider 37, bider 381, 3 ber lau, eta gainontzeko biderkagaiak dagoeneko berretura modun idatzita dauz, beraz, orain osten ditugu. Orain, erro karratua denez, barruan ditugun 2 biderkagai bakoitzeko bat atera dezakegu kanpora, bai? Edo bestera batera esan da, egiten duguna da berretzailea, biderkagai bakoitzeko berretzailea, zati errotzailea, bai? Eta badakizue, kanporatzen dugun biderkagaiaren berretzailea zatiketa horren emaitza izango dela, eta hondarrik geditzen bada, barruan gedituko ditzateken biderkagaiaren berretzailea izango ditzatekela, bai? Beraz, era horretan egingo dugu, lau zati bi da, beraz, kanpoan geditzen den biderkagaiaren berretzailea bi da, eta hondarrik ez duenez, zatiketa zehatza denez, erroaren barruko aldean ez da 3 gedituko, bai? Aber 8 zati bi lau, aurreko kasuan bezala hondarrik ez, 6 zati bi 3, zatiketa zehatza hondarrik ez, eta berriro lau zati bi. Beraz, kasu honetan, biderkagai guztiak atera ditu errotik, bai? Erro zehatza izango ditzateke. Azkenengo hau. Lehenengoan bezala,
10 berrikizun berretura bat idatziko dugu 1000aren ordez, 10 kubo, eta gainontzeko biderkagaiak dauden bezala. Erro kubikoa denez, 3 biderkagai berdin behar ditugu, bat kanpora ateratzeko, edo aurrekoan bezala zatiketa moduan egingo dugu. 3 zati 3 bat, beraz, 10 bat kanpora, zatiketa zehatzea denez, ez da 10 edituko erro barruan, 7 zati 3 2, hau da, akarratu, baina ondar gisa bat edituko ditzateke, beraz, erro barruan aber bat, bai? Edo A. 4 zati 3 bat, hau da, B bat atera dezakegu kanpora, berriro ere ez dugu berretzaile hori jarri behar, eta ondar gisa bat edituko ditzateke, beraz, erro barruan B ber bat edo B. Eta hau izango ditzateke, erro hau behin faktore guztiak edo biderkagai guztiak, A ditugun biderkagai guztiak aterata. Hau izan da guztia. Gogoratu, web orria edean eta YouTubeen jarraitu jakindun.